Kultura astear duzu hemen Berastegin, azaldu guzu zerra prestatu duzuena. Bueno, badenetik prestatu dugu, bai umentzat, bai gaztentzat, bai helduntzat, hitzaldi desberdinak. Alde batetiken, gero umentzako jolas batzuk, urrengo astean ostiralen kulki etorrikoa, kulki parkea. Bestalde, bueno, bihar Eurepele biltokik bai kontzertu batzuk prestatu ditu, bertan, pitxopote baten ondoren kontzertua, eta bueno, gero ja azaron baten izangoa egun garrantzitsuna, jende gehien txona moitzeuna, azoka egune, eta bertan, bai herritarrak eta bai herritik kanpoko postu ezberdinak jarriko dituzte, eta bestalde animalik bai izango die bertan. Orain esan diguzu azoka izaten dela jende gehien erakartzen duena, izan ere urtero pilotalekua jendez gainezka egoten da, jenderi sartzen ez delarik, ez? Bai, hala da, bai, jende desente moitzeu, bertan lehiaketa desberdinak bai izateie, argazki lehiaketa, ardi bildots lehiaketa, postun sarik, eta gero garrantzitsuna gazta lehiaketa izaten da ere bai, eta herriko gaztagile desberdine parte hartzu eta sari garrantzitsu izatea. Berastegi badu alde hon batez, herri txikia izanik guztiak elkarrekin ibiltzen zarete, adinak ez du inporta eta hemen guztiengan pentsatzen da. Bai, hala da, eta alde politia da bai. Normalean parte hartzen dute herritarrek? Bai, parte hartu bai postutan, bai animalik ekartzen, lehiaketetan bai, alde hortatik oso pozik. Kultural honi Berastegin hasiera emateko, Berastegi eta inguruak lehengotik orainera begira izeneko hitzaldi bat prestatu duzue, zertaz hitz egiten da bertan? Hasiera baten asmoa genuen, Berastegi eta beste herri batzuk, Tolosa eta holako hiribildu batzutatik atea ziela o separatu ziela, behen independentzie lortu zuela 200 urte betetzien hontan horren inguruko hitzaldi bat prestatzekoa, eta hortako personaik egokina Pablo Iztueta iritsu dizegun, herritarra bea. Eta Pablo Iztueta komentatu ginen honen, horri baino garrantzia handiagoa eman zion Berastegi eta inguruak lehen eta orain izenburukin, hori bakarrik ez, baizik eta gauzi gehiago azaltzeko. Herritarrek interesa jarri dute? Herritar batzuk azaldu azaldu ezinko zuenak izango ziren, lanangatiko, batengatiko, bestengatiken, baina herritar desente azaldu bai. Gorko kasuan, garrantzitsua izan daiteke bertakoentzat, pixka bat jakiteko ez. Gehien gazte direnentzat, ez dakitenen horientzat, ondo etorriko litzakeen hitzalditxo bat izan daiteke. Bai, ondo etorriko litzake igual denantzako. Ze naiz eta gazte izan, zarri izan, seguro Pablo Iztueta kontatuko joan dela 200 urte baino lehenagoko eta gerogoko historik ez ditu jakingo. Eta nik uste interesgarri dela hemen bizian ordontzat.